Naizagabonak seguraldi gaurko gauaren pulunkan bakarrik utzi behar dugu dena ilargiaren eskutan. Gaurko afaria inozenta da, batzela ezin da bukatu, ostiralean hasi gara da, larunbatean bukatu. Horrez konforme enago arkaitz, nire kesa apuntatu, naiz barikuan hasi poteoz, bertzotan dala zapatu. Ilargi horrekin gabradeko, mesedez konturatu, barikuz hasi da guzti hau, zan nork daki noiz bukatu. Nik txipiroiak janai dituen, da itxaron dut luzaro, kalitatezko begi handiak gainera dituzte klaro. Naizta afaltzen pare bat ordu edo ditugu igaro, lagun artea goxoa bada, prisarik inoiz ez dago. Prisarik gabe bizi behar bada, marokiarren ordenak, la prisa mata entzun izan du, ta horiak gintzen dortzenak. Egiren batzuk idazioaz, gaurko evangelioarenak, txiki horietan azkenak baina, kopatzen gorenak. Guzti bilia burura, behar zaizun gero igo, redidan nire buru maitea, badaude nahiko motibo. La prisa mata ezaten dabil, redi behin eta berriro, horrexegatik gabitz kantatzen, hain goxo eta astiro. Gure moduko astoak bere, gara gozoa besteko gai, la prisa mata osasuna, da bertzolari ondoai, ke arraro bat gaineratzen zai, zulo eta ara la prisa mata argaitz maitea, ta trabajoa ere bai.
Fredi maitea, astoen hori beharrezkoa zen pluralean ezatea. Pentsatu dut singularrean abestea gauza hori maiz, baina astoak esan dute eta geratu naiz, aurpegia naiz. Beharrezkoa zen edota ez, enuke aldatu nahi gaiz. Singularrean ezak dezake, baina solidarioa nahi. Ez zaude oso itxurosoa, ez zaude oso garbia, agure aurreko jendean nola, den azkarra eta argia. Nik txapelketan lehen egin duen, zuk hirugarren zaria, argilan norden astoa eta karrerako zaria. Artilleria bizutsuaz, urten daun plazara partez, bertzotan ezin nagusituta, deitu ditu jainko eta juez. Zaldia dugu droga oso txarrak, eta konturatu zaitez. Zaldia izan zintez, baina gaitz karrerakoa ez. Baina txapelan daukaketan, Fredinik nabil tristen, ni zaldi bat naiz primerakoa, ta hori ez da albizte. Eta zu berriz pixkat potxolo, altura bez horren beste. Bueno, astoa nahi ez baduzu, polibakia Aizkoratera hasi behar dugu bat bestearen atzetik. Sistema aldera txapelketan, baina hau ez da amaitu oraindik. Fisionomia aipatzen duzu, zure jakintza horretatik. Zuk parolaren gorputza duzu, ta buruan ez da argi. Gau osoan zehar ibila gara, elkarren kontra jotazu, baina aitortu behar dut Fredi, niretzako dela maixu. Baina gaur ere bi ezkilara, gorago jarri zarazu. Edo nekatu egin zara edo, konplejuren bat daukazu. Lehentzen asto eta mandoa, gainera oso zara.
ezen bertxokera hori beti izan da bipolarra. Zuk gauza onak dauzkazu Fredi, egin behar dut aitortza. Ni naiz pixka bat guapoa eta zu zara pixka bat motza. Nik daukat oso ahots gozoa, grabean zure ahotsa, baina sekula ez dut eukiko Fredi zuk duzun bihotza. Gure arraitzen azken bertsoa, lupa batez aztertuta, zuka mamarik ez dekozu arkaitz, dago guztiz frogatuta. Guapoa zarela onar dagigu, demokrazia onartuta. Realidadea ikusten dozu oso distorsionatuta. Mundu osoan ez da egongo nire moduko beste bat. Gaur ere Fredi zure aldean itxura ederra dakar. Ta amamarik ez daugadala dioztazu zirdetazar. Nik amamarik ez daukat baina etxan izpilu bat daukat. Denok daukagunik dakidala ispiluren bat etxean. Edor bezurin ama ordeak bat eukizeuen antzean. Osoa ez da zu ikustea parrandatik esnatzean. Zenbat zatitan apurtzen dozu begiratu bakoitzean. Parranda ostean nik apurtuko, nituzke izpilu esnak. Baina bertzotan nola ustu behar ditugu gure barrenak. Hemen kontatzen ditugu kontu, zigin guztiak da penak. Fredik min gehien egingo dizu, gehien maite zaituena. Taoismoan hasi alzara, edo budismoan berdin. Konpetitzea ez da erreza, gure Shaoli honekin. Maite zaitunak behar dizula, beti ere negarreragin. Hain zuzen ere horrezeatik ez didazu minik egin. Taoismoak aurrelakoak aipatzen zabiltza horrez. Gero Shaolin deitu didazu, zer den ere ez dakit berez. Baina berriro konparaketa jarri didazu oso errez. Ni
Ni bana izorizu izango zara gaur pequeño saltamonte. Filosofian jauzita gaude, halako era etxian, gaiardatzea ere polita, izan leiken bakoitzian. Beitu zerende dagon tabernan, eta barraren ertzian. Habitat hontaz zuk zer dakizu, egon alzara plentzian. Habitat hontaz zuk zer dakizu, egon alzara plentzian. Plentzian zarri egon naiz fredi, hemen badago giroak, udan freskura ederra dago, eta neguan beroa. Plentziari buruz nire itzia argi ezatera noan, Plentzia dela oso polita, aborriz polita. Euren burua defenda beharra daukate. Gorliz omen da politagoa, kasu bertako alkate. Zer esan gura zen duen Gorliz, edo eta ondartzapen. Zer esan gura zen duen Gorliz, edo eta Plentzita Gorliz artean bada, hor piketxo bat jakina, baina euskara elkarte batek badu bere eragina. Euskaragatik elkartu dira askuz urtetako mina. Falta zaizue orain batzea, Israela Palestina. Falta zaizue orain batzea, Israela Palestina. Arafaten bat egongo da hain, pentsatu dut mila aldiz, ta eduparak Gorliztarren bat behaurkituko da barriz. Kontrakoak diren bi kontzeptuak batu nahi ditugu irriz. Hiru fiorretan zerbait falta, non geratzen da kaminiz. Hiru fiorretan zerbait falta, non geratzen da kaminiz. Oriertaroko inventoren bat izango da eta klaro. Ikona hartzen dut, bai Plentzian zein
Gorlizen etxean nago, baina Gorlizen bada gauza bat, gaizkita nahiko arraro. Gorliztar gutxi dagoela eta Bilbotar larregin dago. Gorliztar gutxi dagoela eta Bilbotar larregin dago. Bilbotarra da gauza bitxi bat, definitu beharrez naiz, jaio liteke edononetan, beti jaiotzen da garaiz. Gorlizen dago bilbotarra asko, hori zentzun izan dut maiz, ta orain esango aldi guztua, zunondik zatozen argaiz. Ta orain esango aldi guztua, zunondik zatozen argaiz. Bilbon bizi naiz da bilbotarrak, nik noski ditut begiko, baina Gorlizen dabiltzaldenak eidira klase handiko. Joaten dira udan kioskora, oietamen periodiko. Ezke gauza bat da bilbotarra, ta beste bat bilbainiko. Ezke gauza bat da bilbotarra, ta beste bat bilbainiko. Diferentzia ez nekienik, igual askoren antzera, eta goazen da bilbotarrak, bilbainitoz bereiztera. Ito sufijo txikitzailea, ikusi leiken antzera, bilbainitoak izango dira, metro eurogeitik bera. Bilbainitoak izango dira, metro eurogeitik bera. Bilbainitoentzat Gorliz da Gorliz, eta playa da hondartza. Correo español bezapean da, buruan txapel bat baltza. Esaten duten mi niño sabe, euskera ez da en eskartza, baina sekula euskaran alde ez dut egingo urratxa. Baina sekula euskaran alde ez dut egingo urratxa. Deskribapena polita izan da, zientifikoa benetan, Correo español ikusi leike, makina bat bezapetan, tatzapel beltzak umeak askartzan, ta erdera barriz berbetan, jende gehiena olako bada, Bizkaiko herri guztietan, jende gehiena olako bada, Bizkaiko herri guztietan.
Ibiltzeko egokia txapela hemen gorantz jantzen du erakusten bekokia eta euskaraz bi hitz dakizki korreoka batzokin ta esaldi bat ere esaten du que mal lo hace Urrutia ta esaldi bat ere esaten du que mal lo hace Urrutia mikrofonoa eman ziguten mundua kritikatzeko ta kritika bat luzatzen dugu gure bertso bakoitzeko bertsoa beti bilbainitoak beti eraldatzeko txerto zer proposatzen duzu zukar gaitz jende hori aldatzeko zer proposatzen duzu zukar gaitz jende hori aldatzeko begira Fredi gai hortaz serio pentsatzen ibili naiz maiz ta ondoriorik ez dut atera sekula ere nik garaiz baina berdindik garai batean horrela ibiltzen zen arkaitz eta urteak pasata gero bilbainito egingo naiz eta urteak pasata gero bilbainito egingo naiz gaur kritikatu bihar bihurtu Winston Churchillen antzera gaztetan ezkerrekoa dena sartuz eskumako aldera behon deizula zintzotasuna gehitu diguzu gainera badakizue torko dela borlizera bizitzera badakizue torko dela borlizera bizitzera zarata horrek esan nahi du berriz gerra baina zuk ere aspaldi kendu zenduke bada posterra ni hemen nago ura edaten ta zuk ditonik ederra ez da zein den eskuma eta zein dugun ezkerra ez dakitaki zein den eskuma eta zein dugun ezkerra zer esan duzuzu gintonika horik zer den ezin jakin oso galduta nago gaur arkaitz gure txapeldunarekin kafe ostean atera dute biontzat trago bat berdin biona beldun baso handia nirea imoi batekin biona beldun baso handia nirea imoi batekin urat eta zuk ditonika horrela gabiltza uste nikon hartzen dut Fredi Parra
eman izan zaitu dala maizu, baina txapelak jarri bizitza, eraldatu egiten dizu. Egunen baten janzten duzunean, hobeto ulertuko duzu. Egunen baten janzten duzunean, hobeto ulertuko duzu. Noski sistemak onartu behar gaitu, dezagun pazientzia, bide horretan kritikatzea, frustrazio lizentzia. Egunen baten txapeldun banaiz, takentzen bazaiz antxia. Egun berrian lortuko dugu ziur independentzia. Egun berrian lortuko dugu ziur independentzia. Orduan gure herriak dauzka, ez dakitzen bat komedi, biak batera lortuko dira, hor txamponan bi aurpegi. Txapela janzten duzun egunean, hori ez alda gehiegi. Independentzia pixka lehenago lortu nahiko nuke zuen. Independentzia pixka lehenago lortu nahiko nuke zuen. Esperantza edala hartuta erdizka, peitu gure aurrean gaur zenbat artista, tatrikode batetik zerbait dingilizka, aurreko hori alda prentzia telebista. Larai, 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 prentzia telebista. Irakaslea da badu nahiko indar, bi seme alaba ditu, beraz dugu zena. Ez dakit barre egin edo egin behar, txaparderra sartu digu afarian zera. Afarian zera. Baina kamara dauka, ideiaz betea. Helburuan dokumental on bat egitea. Zigarrori piztuta, aiargaitz maitea, gorila zen larrieran bigarren partea. Bigarren partea. Religiz pasera zaituko atara, que pixka egidea elitzake traba. Nik gorila papera eskatzen dut ala, zuk zimut niri berren antzartzen baltzara. Larai, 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 antzartzen naizara. Ez naiz biber, ez ezan gezurra. Baina piztu duzu behar dena apurra. Gorila izango zara, gauza ziurra, ni
niebla izango naiz, heidiren txakurra. Lai, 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 heidiren txakurra. Pelikula egiteko gogotzuk gaudegu. Gainera ez dira pasa horako binegu. Unpa dugu papela eta hainbat ernegu. Aurrekoei papel bat eman behar diegu. Larai, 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 eman behar diegu. Zuentzako papel bat eta arkaitzek zepoz. Inmigrante papela hartzen du afrokoz. Hauek ederto dagoz, pentsatu dut inoz. Inmigrante ilegalak barran kontra dagoz. Larai, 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 barran kontra dagoz. Barran kontran gaur batzuk badaude begira. Beraien tragoari tira eta tira. Berdeduna isik, balego zikira. Nik ez ditut ezagutzen, nostia dira. Larai, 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 nostia dira. Egin gezurtia dan Bilboko gizona. Sabrina azten zaio X kromosoma. Ez dakiela nor diren Alzheimer sintoma, baina zure kotxean heldu dira ona. Larai, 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 heldu dira ona. Ni hoiekin lotzeko nolako afanak. Baina ulertu behar dira gure harremanak. Horko hoiek aldira gaurkoi gaztanak. Ungian autoestopean hartu dituenak. Larai, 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 hartu dituenak. Eta ez kontau zuri gure penak. Autoestupista hoiekin dituzun problemak. Horiek dira mugian igo egin direnak. Soietxeko kuartelan aurrean zeudenak. Larai, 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 aurrean zeudenak. Guarpelean jotzeko daukate turutan. Han azegiro da zenbat burruka. Erdikoa sargentoa da, hori ezin uka. Etorri da ilea zerora moztuta. Larai, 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 zerora moztuta. Eskinjetek egiten dute hori askotan. Lentzian gabin izen korlizen talgortan. Beitu zer zirko dauen frontoi txiki ontan. Legionarioak barranka hauza bertxotan. Larai, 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 hauza bertxotan. Hori izan da gaueko bertsorik onena.
Hortxe ustu diguzu gaur Fredi Barrena. Zurekin ados nago, horixe da dena. Oso ondo egin duzu, zuk gaur antzarena. Larai, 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 zuk gaur antzarena. Infantilia zaren, harrituta nago. Birriz eta porroz dira, arkaintzen aparo. Hauntza dela esan dut, bertso bat lehenago, ta bere erantzuna zu askoz gehiago. Birriz eta porrotz beti nabiltza doktore. Baina elkarren aurka gaur rumeen pare, gehiago ematen dugu pupu eta lore. Larai, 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 pupu eta lore. Ni pupu izan ninteke, Arkaitz maitea, normala bizitzak pupu egitea, baina zurea berriz nolako tartea, ze imaginatiboa zu lore izatea. Ezagun arantza, antxe daude inakita, bere txapel baltza, ta ez aldiozu hartzen, zarazuaren antza. Larai, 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 zarazuaren antza. Beikuz estrategia, zeratamendu, futbola izan liteke bertsoen zimendu, plas eman diota, tonteria kendu, eta bada ez bada gaia aldatzen du. Larai, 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 gaia aldatzen du. Eman didazuta zaude igoa, baina kulatatik gaur irtendatik goa. Gai aldatzeko banu neure motiboa, saioa ez egitea repetitiboa. Larai, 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 repetitiboa. Bueno, baina kideekin, azgaitezen perez, mailguze horretako azkenengoa denez, antzak aurkitzen topau duzu mila interes, bazuntzak Sarasua edo Mikel Marquez, bazuntzak Sarasua edo Mikel Marquez. Sarasua edo Mikel aitz zenbat lauzen du, bietako edo zein da gure eredu. Betaurregoak jarri, betaurregoak kendu, interesantearena ondo egiten du. Interesantearena ondo egiten du.
hartzeko maia, guztio favorez, zenbat neska polita zuri bat zenbat neska polita zuri bat afari osoa dute horan igaro, bakardadea gauza tristera da klaro. Joan gaitezen arantza, goazen arago, munduan justizia egin beharra dago. Munduan justizia egin beharra dago. Ara bota nahi duzuzuk arkaitz angura, arkina lambrikoa nahi duzun modura. Zaine hau zaitez ara nahi duzun lekura, lehenengo txapelduna entrenes modura. Lehenengo txapelduna entrenes modura. Oraintxera unea, onantz natorrela, eman nahi dizuegu, gaur gure epela. Begiratuta ikusten, baitzaie horrela, kariñoa purtxo bat faltatzen zaiela. Kariñoa purtxo bat faltatzen zaiela. Eman dizute ordea, guri erakusteko eukia dorea. Piztu du estilaiezek ordenadorea, zer da telefonoa edo elbidea. Zer da telefonoa edo elbidea. Eskaraziko Fredi horri buruzten man, eta ez zaitez hartu gaur nire probleman. Telefonoa eman dit, hori aldizu esan, azpian jartzen du Fredi eskema. Azpian jartzen du Fredi eskema. Unkan aperia, nazten ditu merkatua zoka taperia. Telefono ematea alberrik ordia, urrengoan eskatu soilik zenbakia. Urrengoan eskatu soilik zenbakia. Dut ezin dizut ukan, honik nongoa zaren, orain galdetuta. Urdulizkoa esan dit, ta hemen galduta. Horregatik daukate maian baztertuta. Horregatik daukate maian baztertuta. Urtulizeko neskek azer exitoa, beiztu euren aurrean kantari tipoa. Arkaitz duzu irudi bat oso artistikoa, zutabe joniko bat eta bilbainitoa. Zutabe jonikoa eta bilbainitoa.
zaude jarrita gu hemen barrekan. Hurbil zaitezun antza, tarteka, pixka marginatuta gelditu zareta. Pixka marginatuta gelditu zareta. Orain arantz bidaia, egingo dut aupa, baina nire galdiak eskala bat dauka. Baina nire galdiak eskala bat dauka. Iñaki ez alda janzten, hippien antzean, ni horrela janzten nintzen 86-en. Ni horrela janzten nintzen 86-en. Ezazi guzurretan, gai zilduari, 86an janzten zinen Johnson's Baby. 86an janzten zinen Johnson's Baby. Eta orain ere hori ez da problema, Johnson's beti izan da kolonia honena. Johnson's beti izan da kolonia honena. Lehen Johnson's Baby zinean, bizar bako mozu, orain kriston bizarra, tapelik ez dozu. Orain kriston bizarra, tapelik ez dozu. Zure ondoan Fredi, hau da agonia, zuk non erosten duzu zure kolonia. Zuk non erosten duzu zure kolonia. Ni arbortarra nozu ezin egin nuko, nire kolonia pedizen da nenuko. Naiz hitz jokorik egin ez dela eunuko. Hitz joko hori neungan gelditzen baitzen guai, pixkat nenuko zara eta eunuko ere. Pixkat nenuko zara eta eunuko ere bai. Astokeririk barik dinodan bezala, zelan frogatuko dut horrela ez dela. Zelan frogatuko dut horrela ez dela. Hori denetak itenik baino beto, modu bakarra da hori frogatzeko. Modu bakarra da hori frogatzeko. Euskaldunak kristaua daukagu ordea, beti ez da frogadea, badago fedea. Beti ez da frogadea, badago fedea. Gauza bat gaur Fredi, fedean kontura, honek esan du pixkat frailea ditxura.
barro frangelico. Subito a suonare il barro frangelico. Ero in Rusio Andalusca, a stella cantare, una parte ancora inizia a Virginia. Una parte ancora inizia a Virginia. Ascolti, noi spaitender sotan e sana, amava esta virgin para esta mala. Amava esta virgin para esta mala. Hori horrela dela nik ere badakit, baina esan daiteke baitaitarengatik. Baina esan daiteke baitaitarengatik. Espiritu Santua etorri zen, eta zer arraio, edo zein eskonduri gertatu alzaio. Edo zein eskonduri gertatu alzaio. Eskontzak ez du ardura, bere hori zuka, zuri bepasan zaizu eta ez zaude eskonduta. Zuri bepasan zaizu eta ez zaude eskonduta. Eta zu jauzi zinean, sofoman autuan, biala badituzu biak pekatuan. Biala badituzu biak pekatuan. Pekatuan egiten baitiroien klaro, ta pekatu gehiago eiteko presnago. Ta pekatu gehiago eiteko presnago. Aurdulizeko neska ipirida gorri, abizuan navegantes deitzen zaio horri. Abizuan navegantes deitzen zaio horri. WhatsAppetik mezu bat biltzen ari dela, esan zure amari berandu guazen. Esan zure amari berandu guazela. Horreaz etxera bazoaz, zure gialabaz, makillatuko zaitu talo burgialaz. Makillatuko zaitu talo burgialaz. Alaba kastu itzazu, ez alda hobea, bakoitzak zaindu behar du bere hartaldea. Bakoitzak zaindu behar du bere hartaldea. Zezabiz hartaldez, papau bat bezala, ez alduzu ulertu zu hauntza zarela. Ez alduzu ulertu zu hauntza zarela. Bale, hauntza izango naiz, pozik egon tira, ez dago alde handirik hauntzetik ardira. Ez dago alde handirik
Hauntza guardia zibila taldean kuartela. Hauntza guardia zibila taldean kuartela. Baina territorio librea dogu Plentzin berez, Mikeleteak zeuden guardia zibilik ez. Mikeleteak zeuden guardia zibilik ez. Oiek egoten ziren zubietan jende, hemen aurkitu ditut hiru Mikelete. Hemen aurkitu ditut hiru Mikelete. Dira Portos Aramis, eta haudartaian, izan ere Plentzian bada hainbat gainan. Barkus iritsi ziren jaioak Bretainan. Gero bukatu zuten gehienek Espainian. Hiru birra dituzte baina ez dute jan. Hiru birra dituzte baina ez dute jan. Ez dute afalduta gauza bela grabe. Dira pasaportuko euskaldun landare. Zerbezarekin ondo zaudete alare. Eta oraindik ere kontzientziaren jabe. Pertsona ezin da bizi, gaur ezerredan gabe. Pertsona ezin da bizi, ezerredan gabe. Ez edate Afrika, gaitz askon jatorri. Guk ere hartu ditugu $3 gorri. Inoiz mozkortuanaz barkatu hain zorri. Atzo Baionan geunden gaur hona etorri. Deshidratazioa deitzen zaio horri. Deshidratazioa deitzen zaio horri. Ondo hidratatuta gaudela hostia. Aizta hidratatzea aitzen garestia. Baionan hangen biltzan barrutik guztian, nik soilik edaten dut esnea eta eztia. Baionan bukatu da zerbeza guztia. Baionan bukatu da zerbeza guztia. Horregatik edorri gara gaur Plentzira, baina edarri gabe etorri naiz dira. Plentziarrak hidratatuz ondo bizi dira. Hanik urduliztarrek keinuka begira. Lasai urduliztarrak zuritxoiten dira. Lasai urduliztarrak zuritxoiten dira. Zuk reli baldakizu, non dagoen urduliz. Santa Mañetan egon izan azpi aldiz. Ni ere joango naiz ilusio handiz. Baina igualen zara bueltatuko berriz. Apurka, ja hurbiltzen gaiz. Apurka, ja hurbiltzen gaiz. Ondino zutabe bat deko zutartean,
Zioten erromatarrek Greziara heltzean, igual eroriko da lehenengo golpea. Seguru noskin dire buruaz jotzean, seguru noskin dire buruaz jotzean. Entzule dira Fredi, gaur gure ezauna, gaur gure ezauna. Zer eskatu behar gau lehor buru jaunak. Bertsoak ditu oso gogoko kutxunak, ta ezagutu ditu Finlandiako saunak. Ugara Euskal Herriko azken basa jaunak. Ugara Euskal Herriko azken basa jaunak. Egia ezan zarie kriston bikotea, kriston bikotea. Nik ere pasan jauna dut nire motea. Biek gabe urpegia gure ez petea, ta ez da dier hori eskutik potea. Hora aste buru bat alkarreaz joatea, oso tipo jatorra da arkaitz maitea. Eta nik pasan jauna maite ditut klaro, maite ditut klaro. Baina basaldereak asko zaztea. Gure Euskal Herri hau ez alda arraro, abigurtuko dozu askoz arraroago. Pasan jaun gitxietan zorgin asko dago. Pasan jaun gitxietan zorgin asko dago. Zorginei esan behar agurta ore, agurta ore. Gainera marrozten ondota dotore, hori ikusiren dut santimamilepe. Txapelaren ondoan beharko dut gora. Nola oskatzen da hau lof edo lobe. Nola oskatzen da hau lof edo lobe. Ez alda polita, ez alda polita. Zurezat egokia pentsatzen hasita, hirugarren alaba egoro gutita. Jarri ezazu bihar txibirrinen zita, gainera dauka kriston pena artistika. Gainera dauka kriston pena artistika. Psikoanalizatu liteke galdera, liteke galdera. Baina ezera gutxi gaur jende aurrera, lof goian idatzita eta ondoa bera. Horek zerbait nahi aldu gurekin batera, maitasunan aslotzen dauela kartera. Aguantatu dezaken gorputzik, ez dago aguantatu dezaken iputzik. Nik asko irabazten dut banago bilutzik. Asko irabazten duzu zuk biluztu ezik. Bihotza dut betetan, ta kartera utzik. Bihotza dut betetan, ta kartera utzik. Mikael itxaroten dau zerbait kantatzeko, fijo egingo duela guk baino hobeto.
nabil kontratu fijo bat horri egiteko. Ola iten du pantako direktore antzeko. Mikel Baeteneko zuzeo zer esateko. Mikel Baeteneko zu zerbait esateko.
Euskaltegia oazenak, ere arkatzta liburu. Euskaldun berri izateak, badauzka nahiko apuru. Ez da gutxi euskalduna, izatea hartzea helburu. Lehenagotik dakigunok, beraiekin buruz buru. Herri hau delako herri, mundua denetik mundu, eta beldur gabe esan, euskaraz bizi nahi du. Eta beldur gabe esan, euskaraz bizi nahi du. Beti txapa berdin hori, ematen dugun erara. Jendea ikarri hoi dugu, mentalki ikastolara. Baina beti esaten dugu, uste duguna behar bada. Oraindik sortzen baitigu, bizkarrezurrean zirrara. Bai guk bibertsolarita, soilik bimartziano gara. Ta gure etxera joateko, galdakao zein alortara. Baina euskaraz egezkero, mundua ez berdina da. Baina euskaraz egezkero, mundua ez berdina da. Gure hizkuntzak badauka, guretzako garrantzia. Hizkuntza baita bihotza, eta baita kontzientzia. Hizkuntza elkarrizketa, hizkuntza arren bitxia. Hizkuntza eztabaida, hizkuntza da eritzia. Helmuga bat jar dezagun, bada nora iritsia. Animo gorliz urduriz, eta animo plentzia. Bihar herri euskaldun bat, etzi independentzia. Bihar herri euskaldun bat, etzi independentzia. Zer gehiago esan liteke, ideazkena hautatia. Eskualdean bertsotan, gustatzen zaidan erara. Afarion bat jende ona, kantuaren patxara. Gero etxera bueltatzeko, alkoholemiarik ez gara. Baina lasai pista batzuk, badauzkagu behar.
hainbat soka, hainbat kate, nazionala bihurtzeko, ez da azki borondate, handietu alden zioen, ta etzen erratzen bapen, erabinazazu gehiago, eta gutxiago maite, gaztetxe berrian ere, egin euskaraz jotake, gabonetan usutsu bat, dauden guztiei aparte, azuei eskerrik asko, agur gaur, agur gaur.